Argiaren podcastak. Menda bikoitza, Garbine Larrearen podcasta. Sendabelarrei buruzko bitxikeriak, erabilera praktikoak eta belarren munduan aritua eta aditua den jendeari elkarrizketak. Bi astelenean behin argia.eu zen. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about you. Zerra den lata bat irekitzen soinua, ez? Hori, ez da? Pues, barruan bizipoza eragiten digun horrek, garagardo egitea da gizateriak aurkitu den lehen prozesu biokimikoetako bat, antza, dioten ez. 10.000 urte, baina gehiago daramagu garagarrari aparra ateratzen, eta batez ere gozatzen, gure sabeleko kupela handitu ala, gure bizipoza handitzen, naiz eta, jakin beza entzuleak, alegato alkoholiko hau niri izenea bakarrik egiten dudala, ze aurrean dudan nagoretan nahiago duela jankien edari prefabrikatuak. Apardunak. Garagardo bat zai gustatzen, hori aitortu behar dut. Orokorren alkohola ez zai gustatzen, eta garagordoa ere ez. Ja. Baina garagardoaren historia bai, oso interesgarria da. Ez da? Bai. Eta oraingoan garagardoari helduko diogo, baina hobeto esan da, garagardoari heltzen dion eskulanaz, eta esku horren eskubidez hitz egingo dugu, ez? Bai. Garagardoak eta langileak, ez? Estuki lotuta daude, antzinarotik, eta gainera lotuta daude piramideekin. Bera, nola ez ba. Eta duela 4.500 urte inguru, laugarren dinastiako faraoiek erabaki zuten piramideak eraikitzea, beraiek ez, eraikiaraztea, beste batzuk eraikitzea, hil ondorengo bizitzara luxu guztiekin joateko. Spoiler bat, etzen ideia ona izan. Ez oso nabarmenak ziren piramideak, oraindik ere badira, ez? Eta orduan danak arpilatu eta lapurtu, barruan zeuden guztia lapurtu zuten. Orduan faraoiek geratu ziren, hori beste bizitzan gozatzeko ondasunik gabe. Baina gaur egungo Egiptoko turismo sailak beste iritzi bat izango du. Seguraski, bai. Eta luzaroan irutu zaigu edo uste izan dugu piramideak esklaboak eraki zituztela, eta orain badakigu ez, langile erabat askeak zirela, eta gainera ondo elikatuta eta antolatuta zeudela, eta ondo ordainduta. 250 langile arteko taldeetan antolatuta zeuden, talde bakoitzak langile buru bat izate zuen, zuzendari lanetan, eta lanak ikuskatzeko idazlari edo eskribau bana ere bazuten, eta idazlari hauek, lanak gain begiratzeaz gain, administratzaile lanare egiten zuten, eta kontabilitate papiroak izenekoak bete eta eguneratzen zituzten, eta horien bidez dakigu, langileen lan erritmoaren berri, erabilitako materialaren berri, ez? Eta lan absentismoa ere jasotzen zuten dokumentu horietan, gaurkotasun handiko gaia, ez? Eta lanera ez joateko arrazoiak onartuz gero, eskribauak papiroan idazten zuen. Eta absentismoaren arrazoi justifikatuen zerrenda neko luzea, bildu dute arkeologoek. Pena da, arrazoi ez justifikatuen zerrendarik ez iritsi izatea, porque justifikatuak badira, bai. Mandanga hona hongo zen. Gutxi batzuk aukeratu ditut, eta, lehengoak badauka nik uste dut fundamentu pixka bat, da sinitarteko bat baltsamatzea. Baltsamatzea etzen... Nori zailo gertatu hori. Hori da, etzen prozesu erresa, eta ez, eta, bai. Eskorpi batek ozka egitea. Ja, hori ere. Askotan gertatzego, bai. Astelenetan batez ere. Justo, haien bizizikloan astelena dira, oso horroi jartzen dira eskorpioiak. Senar emazten arteko eztabaida batean, emaztearen jipoia jasotzea. Hau da, senarrak
zeukan aizakia lanera joteko, emazteak jo bazuen. Kontrariak osteatu. Ez justifikatuko, baina iruditzen zait berrikuntza interesgarria, ez? Lega, gertatzen zela, edo gizonek aitzaki hori sarri erabiltzen zuten. Hori da, bai. Eta beste arrazoi bat zen, ospakizun baterako garagardoa prestatzea. Bueno. Eta beste arrazoi bat azkeneko agartu duguna da, mozkortuta egotea. Azkeneko biak nik uste neko lotuta egon daitezkela. Baize asko, saldi berean. Janariarekin bezala prestatzen ari zen bitartean erdia jaten dezula, garagardoa prestatzea nik uste... Beste erdia edan. Ça sent la bière de Londres à Berlin. Ça sent la bière, Dieu qu'on est bien. Ça sent la bière de Londres à Berlin. Ça sent la bière, donne-moi la main. C'est plein d'Eulenspiegel et de ses cousins et d'arrière-cousins de Bruegel l'ancien. C'est plein de vent du nord qui mozkortuta, pues garagardo egiten. Edo arduari ematen zioten. Bai, denetik, nik uste, bai. Gu bezala. Baina esan dugu hori piramideak, ez zirela oso ideia ona, batez ere ez, barruan gordetzen zenitune ondasunak, ez? Helburu gorena betetzeko agian ez. Ez. Horregatik, beranduago, duela 2000 urte inguru, 3.000 urte inguru, hasi ziren, berez, Kristorreko 1148 urtean da zehazki. Bai, beste modu batera esan da, Ramses hirugarrenaren erregealdiaren 29. urteko uholden urtaroko 2. hilabetean izan zen. Nagore, zehatza zaren, nahi duzunean, garai hortan, Tebasen parean, Dair al-Madina izeneko herrixka bat zegoen, Niloz bestaldean zegoen, 500 bat biztanleko herrixka zen, eta 19. dinastian erregenaraneko hilobiak eraikitzen zituzten langileak bitzeko sortua. Ze hori, piramideak alde batera utzi, horrelako hilobi deigarriak, eta lurpean erregenaranean iskutatu eta egiten hasi ziren, hor topatu dute adibidez, ondela gutxi beste Tutmosisen hilobia, bai, eta duela mende bat edo Tutankamonena, ez? Eta hor aurkitu dira, aurkitu gabeko hilobiak. Ikusita beste negozioa gezuela oso ondo, ez? Bai. Ordura arte, langileen baldintzak ez ziren batere txarrak, ikusi ditugu, ez? Absentismorako zenbat arrazoi zituzten. Eta, eginkizun hori oso handia zelako, azkenean faraoiaren betireko bizitza bermatzea zen, ez? Eta horretarako etxe bat egitea. Eta horren truke, jasotzen zutena zen hilabetero, 4 saskigari, ogia, galletak, 15 litro garagardo. Hilabetero? Bai. 5 litro erdi eguneko. Ondo, ez? Baina ikusten zen ere, absentismoaren arrazoiaetako bat baldimazen garagorda prestatzea, hau da, emate zieten azgain, gehiago nahi zuenak ere prestatzeko aukera bat zeukala. Bueno, edo azte buruan 6 edan batera. Bai, hori da. Hilabeteko lehen egunean dana edan. Seguro. Bai. Eta, hortaz gain, betxerako hainbat objektu eta tresnak ere jasotzen zituzten, soldata modura. Eta gainera, egunero arraia, barazkia, fruta, esnea eta olibara emeten zizkieten elikadurarako. Baina beto jateute. Oso badentzanak ziren. Baina, hilabete horretako 21. egunean langileek protesta egin zuten, ze, 25 egun lehenago jaso behar zuten soldataren zantzurik ez zuten ikusi, orduan... Horre ere zarra berri. Bai. Egia da, garia 2 egun geroago iritsi zela, garagardoa ezak egun noiz iritsi zen, baina handik 3 hilabetera, neguko 2. hilabeteko 10. egunean, hain zuzen, oraindik ere Ramses hirugarrenaren erregealdian, mobilizazioa berriro hasi ziren, berriz ere soldatarik eta garagardorik jaso zutelako. Eta orduko hartan neurri gogorragoak hartu zituzten eta lana uztea erabaki zuten. Eta itxialdi hasi zuten Ramses bigarrenaren tenpluan, eta horren bestez, hori da historiako lehen greba dokumentatua. Garagardo nahi du. Bai. Hauia eta gozaiek ere bai. Baina garagardoa. Bai. Aste bete iran zuen greba honek, lehen greba honek, protestaldia hasi eta 7 egunera langileek berriro jakiak eta garagardoa
jaso zituzten. Eta gainera irabazi, lehen greba eta irabazi. Bai. E allora datemi una birra, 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 subito una birra. Voglio una pinta per cantar, un'altra pinta per ballar. Datemi una birra, birra, birra. Una pinta per cantar, un'altra pinta per sognare. Quando fa quel caldo che più caldo non si può e la tua gola urla pietà. Fatti una birra ghiacciata. Pinta, hortxe. Parabian entzat, etxitxoa. Iobia edo dena delakoa. Bai, baina esan dezu, lehengo greba ondo atera zela, baina urrengo hilabetetan soldata ordenketa berriro atzeratu zen. Egia da, lehengo greba horri buruzko informazio xea Daira Almadineko eskribaurari esker iritsi zaigula. Eta gero handik aurrera ez daukagu horrelako zehaztasunik, ez? Baina badakigu 20. dinastia osoan zehar grebak bata bestearen ondotik egon zirela. Ez egia daia, faraoi handien garaia ja, ez, gainbera zetorrela eta krisian sartuta zegoela. Baina hori, gainera krisiak ohi duen bezala ustelkeria, ez, elikatu zuen eta nepotismoa eta eskupekoak nagusitu ziren. Eta ala soldatak eta garagardoa, ez ziren osorik langileen gana iristen, edo besterik gabe etzen arrastorik ere iristen. Berdin da ze garai historikotaz hitz egiten dugun. Bai. Aldagai hauek beti agertzen direla. Bai, eta John Romer historiaren iritziz, greba hauek Daira Almadineko gizartea utzi zuten, ez? Eta langileak etxaitzat hartzen hasi ziren langile zainak. Eta batzuen eta besten interesak berberak ez zirela konturatu ziren. Bai. Etu klaseak. Eta komunitate txiki horretan, ez? Azkenean 500, ez? Biztanleko herrixka txiki hortan, klase gatazka sortu zen, ez? Klasen arteko zatiketa oso nabarmen geratu zen. Eta lanik eta jakiri gabe, azkenean, eta garagordori gabe, baita ere, Daira Almadina herrixka utzi geratu zen, dinastia amaitu baino lehen, eta esan bezala dinastia ere amaitu zen, eta horrekin faraoi handien garaia. Bueno. Bai. Opa Egiptoko langile klasea. Bai, eta opa garagardoa, ez? Bai. Eskutik helduta etorri dira beti, gaur egunen arte. Orain, salto handi bat egingo dugu, 20. mendera, 1914 zehazki urriaren 16 eta Londresera joko dugu, ze hiriburuko erdialdean uholde bitxi bat izan zuten, eta izan zen, seguraski entzule askoaren ametsa, garagardo tsunami bat izan zen. Garagardo tsunamia. Bai. Hori zalda Bilboko festen sinonimoa. Ez dakit ni Donostiarra naiz. Egia da. Bai. Ez duten ekan detaile horregatik ez aizu gustatzen garagardoa. Izango da, bai. Bueno, ez Donostian ez Bilbon, Londresen izan zen, Tottenham Court Road kalean, eta horre kale hortan besteak beste Mux and Company Brewery garagardo fabrika zegoen, fermentazio upel erraldoia zeukaten, 22 oineko altuera zuen, eta egun hartan 511.920 litro zeuzkan gordetan. Upela bakarrian? Bai. Bitu, ikusten nola Bilborekin lotura zekan. Bai, zan justo fermentazio upela, etzan gordetzeko upela, baizik eta... Bai. Ja. Berez, 29 metalezko uztaik eusten zioten upelari, baina mantentze kaskarrak eraginda, edukiontzi erraldoia lehertu egin zen. Eta ondorioz, beste 8.500 upel lehertu ziren. Upel katea. Bai, txikiagoak jakina, baina guztira 1.294.000 eta 24 barkatu 1.000 litro garagardo isuri ziren momentu batean.
Bada bideo bat, eneko zaguna, hor piztina batean klora botatzen duen tipa batek, eta saltzen duela hor aurrean, eta nahi gabe inun, jakineko nuke, egun hortan guardian zegoen langileak. La lieparda, esaten da? Bai. La lieparda edo, bai. Zer esan ote zuen gero... Bai. Kontua da... Milioi bat litro. Bai, milioi eta piko litro, fabrikako horma hautsi zuen. Eta Tottenham kurretik bera, San Gil auzoraino iritsi zen tsunami edo... Ze momentutan, ikusten duzunen hor bera, datork Garagardo latu... Bai, eta gainera, kalte handiak ere egin zituen, ez? Seguro. Bai, besteak beste, bi etxe bota zituen. Eta Bistock Arms pafeko hormak ere bera egin zuen, eta tabernaria 3 ordu zegoen omen zen... Hormaren azpian harrapatuta eta Garagardoaren azpian harrapatuta. Eta etzen hil emakumea zen, tabernari hori, eta bera etzen hil, baina beste 9 lagunen bizitza eraman zuen errestan Garagardoak, bai. Eta 9 hilakoetatik 8 itota hil zirela, diote dokumentuek, baina 9. ordea ez, esaten dutenez, intoxikazio etilikoak jota hil zen. Gara hartan ez dakiz ematen jakinko zuten igerian. Baina seguro, Garagardotan igeritan trebatutakorik ez dagoela. Eta ez dakit nola izangoan... Hori bizitzan ezbait probatu beharko da. Nola izangoan flotazio kontuak Garagardotan aparra artean. Ja, igual itxaso hilean edo ezena edo... Ez dakit, no sé. Ez dakit, hauek honek 9. bizat, igual erabakiko zuen, eraten baldin badut, maila jetxiko da, ez? Ingelese seguro hori pentsatuko zutela. Edo, karo, horren beste Garagardo doain ikusi eta ez, eta aukera aprobetxatu nahi izango zuen. Irekita. Bai. Etzen bakarra izan, aprobetxatzen saiatu zena, horregatik hiltzen bakarra bai, baina ze gaur egun Londreseko egunerik garestinetakoa da, San Gil hori ez, auzo hori, baina 19. mendearen maieran, 20. hasieran oso auzune txiroa zen, eta, klaro, zori gaiztoko gertakizuna izan zen, baina, ez, etekin atera ateratzerik bazegoen, saiatu ziren. Turismoa? Batzuek azken hildako ark bezalaxe, Garagardoa zuzenean edatea erabakizuten, ez? Bai. Eta beste batzuk, beste sofistikazio maila bat, egin zuten. Edalontzi batekin. Bai. Edo eskutan zeukaten edo zen edukiontzi hartu, eta alik eta Garagardo gehien gorde zuten. Baina, badakigu, txiroak zira eta beharrak imaginazioa zorrozten omen du, eta beste batzuk negozioa egin zuten, zuk esan bezala, adibidez, turismoa indartuz, eta hildakoren bat etxean gorde, ez? 9 bat etxean gorde, eta gorpua ikusteagatik sos batzuk ordainarazi zizkieten, morbo bila hor bildutakoei. Bai. Garagardoak itotako... Bai, ze gaina berria, ez? Berria. Garagardo tsunami bat, Garagardo olatu bat, ez? Oso berri ikusgarria da, eta orduan berehala hiri osoan zabaldu zen, eta uste, sekolako kolak egon zirela, Garagardoaren biktimak ikusteko. Bitu, beste podcast batean eritu gara, zein aukeratuko genuken eriotz... Bai. Hiltzeko era. Bai. Agustatu zaizu. Azken tragua ez da txarra izango. Azken agian bai, baina aurreko 10ak tragu honak, ez? 9 hilakoen artean azkeneko horren alde, ez? Itota hiltzea Garagardotan. Bai. Bueno. Ez da nahiko epikoa gainera. Bai. Kontua da negozioa berobila izan zela bertako batzuentzat, baina Miux enpresarentzat, ez? Garagardo fabrikarentzat, neko negozio kaskarra izan zen, ze 1.000.000 litrotik gora Garagardo galdu zituen, baina justo ekoizitakoaren gaineko zergak ordaindu berri zituzten. Bikain. Bai. Eta gaina, ez beharrak eragindako kalte ordainen epaiketa, ez zuten emaitza honi lortu barkatu. Ziurrenik Londresko biztanle askok hainbatetan eskatuko zuten, euren otoitzetan, Garagardo erreka batean bustitzeko ametsa, ez? Bai. Eta ez Londreseko, ez? Barakaldokoek ere... Bai. Eta agian horrexegatik, Garagardo konpainiak ordurako zigor gogorra jaso zuelako, ez? Hau da, ja, ez? Galdu zuelako
garagardo litro kopuru izugarri hori, epaileek ez zuten miuk zerruduntza jo, behintzat. Jainkoaren ekintza izan zela ondorioztatu zutelako. Beraz, duela urte batzu geroago, boltxebikek egin bezala, hauek ere jainkoa epaitu eta ez zuten fusilatu, baina... Ez da kasunan beste argudiorik, ez? Pues, gora begiratu, berei leporatu eta tira, bai, ez? Hori da, bai. Eta esan dugu, zuk esan duzu asko gustatu zaizula garagardoa. Bai, eta tsunami ere bai. Niri ez, baino, inortu behar du, eguraldia pixkatu betzean, eta bero egiten badu, da terrazatxo batean, koronita bat, ez? Hori bai, Bai, botilaren ahoan limoia salba jarrita, eta oso suabea da, ez? Ez daka... Ja. Bai, eta agian erango nuke, eta gainera horrek esaneko luke ere, euskaldunago sentitzeko bideare izango txoteke. Bai. Ez mexikarrago? Baiz, egia da, korona, garagardo mexikarra dela, baino jatorri euskalduna du. Ara. Zehazki, bastan aldean, Erizondoko Txokoto auzoan jaio zen, 1860an. Mexikoko auzo bat izan ziteken, Bai, baizta, Txokoto. Bai. Igual, azkeneko tearen honen ele bat falta zaio, Txokotlo. Hori jateko harto esla. Bai. Erizondoko Txokoton, eta ez Mexikoko Txokoton, Braulio Iriarte Goienetxe jaio zen, laborari familia baten baitan jaio zen, eta 17 urte zituela, eta inolako titulu akademikorik gabe, eta lanbideri gabe, eta ondasunik gabe, Mexikora abiatu zen, okindegi batean lanean hasi zen, eta mende laurden geroago, 20. mendean jasartuta, 80 okindegiren jabe zen. Jode? Bai. Zazen gozune, Bai. Lan asko, seguru, besteak esplotatu, nor daki. Bai. Ja. Irinaren negozioaren sartu zen, Fermin Etxandi eta Juan Oteiza Nafarrekin batera, eta Euskaro errota ipini zuen martxan. Ja. Bai. Aberlatxeak. Eta Betiona izeneko beste errota bat ere bai, Agustin Jauregi eta Jose Larregi ibilobekin, ez? Eta gero mexikarri irautzaren garaian, 1913an, Iriartek ogiarekin zer ikusia zuen, 3. negozio bat, bide bat ireki zuen, legamiarena. Bai, ja urbiltzen ari da. Hori da, levadura komprimida Leviatan. Euskarotik, Betionatik, levadura komprimida Leviatan. Bai. Elkarte hori sortu zuen, eta beste nafar batzuek lagunduta hori, bai. Bai, beti inguruan nafarrak edo euskaldunak zituen, bai. Tankera horretako Mexikoko lehen enpresa izan zen, eta ordura arte ogia egiteko legamia etzen herrialdean ekoizten, eta irautza bitartean estatu batutatik ekarri behar izaten zuten legamia, beraz... Bai, oso erabaki egokia izan zen, batez ere beraien poltsikorako. Seguru. Bai. Eta, hori, azkenean ez, hainbeste jarduerai esker kapital nekoa bilduta, 1922ko martxoaren 8an, zerbezeria modelo enpresa sortu zuen Iriartek. Mexikoko Espainiar koloniako enpresa buru indartsuenak bildu zituen, eta bera izen zen administrazio kontseiluko presidente, enpresa sortu eta eriotzar arte, hau da, 1922tik 32, ez zen asko gehiago bizi zen, ez. Eta berak jarri zituen kapitalaren zati handi batez gain, fabrika eraikitzeko lurrak, eta, baina, egia da, enpresa jaio eta 8 hilabetera, 1922ko azaroan, konpainia jaio berria krisian sartuta zegoela, eta kapitalak bere egin zuen, akziodunak eta administrazioko kontseiluko kideak goitik bera aldatu behar izan zituzten, eta lehen aipatutako Espainiar enpresari horiek, iadanek ies egin zuten, ikusita hori negozio batzela ondo ateratzen, eta berriro ere Iriartek Nafarren gana jo zuen. Mexikon zeuden, enpresari txiki Nafarren gana. Espainolek bizkarra ematen dioten, berriro sustraita. Hori oso gurea ere bada. Bai. Marcelino Zugarramurdi, Francisco Silvetti, Martino Ianburu, Andrés Barberena, Fermín Buades, Pedro Magirena eta Vitoriano Loperena.
Ez, gehiago daude. Segundo Minondo, Jose Olabe eta Pedro Etxenike. Pedro Etxenike antzan ja, Bai. Claro, kimikari bat. Hori da. Ta esan dezakegu, Pedro Etxenike asmatu zuen koronitaren formula. Pedro Etxenike lehenak. Bai. Horiek hartu zituzten enpresaren kargu garrantzitsuenak eta Lebietango etekinak proiektu berria finantzatzeko erabili zuten, eta duela justu daun urte, 1925an, fabrikaren ateak zabaldu zituzten. El Sol egunkari Espainiarrak horren berri jaso zuen eta horrela zioen artikulu batean. Fabrika ederraren inaugurazioa 1925an egin zen eta bertan izan zen Mexikoko Errepublikako presidente Plutarko Elias Calles jauna. Kabinete osoak lagunduta. Bueno, ezaguna ziren ja. Bai. Hasi aurretik. Bai. Eta negra modelo eta korona garaga orduak ekoizten hasi ziren. Korona hasi ziren ekoizten 1926an, beraz, datorren urtean beteko ditu. Ospatuko dugu. Bai. Koronita ospatuko duzue. Bueno, agian koronita igual bai. Bat bai. Iriarte itzenean, egia da Nafarren kontrolaroa bukatu zela, Pablo Díaz buruzutela, Leondarren txanda iritsi zen. Enpresari Leondar, Leondar gaztelar jatorriko persona horiek hartu zuten, baina 1971an hiltzen Pablo Díaz, egia da modelo, eta korona garagardoa oso zabalduta zegoela, besteak beste, antzegoelako beste euskaldun bat. Felix Aranburuzabala Eskoriatzarra. Eta haren seme Pablo Aranburuzabala izan zen, ondoren, konpainiako presidente, eta 1985etik aurrera, bere biloba, Felixen biloba, Maria Asunción Aranburuzabala Larregi. Hortze dagoen, Bai, bigarren abizenare euskalduna, eta gainera aurretik aipatutako enpresari txiki nafarroien artekoren batek Larregi zuen abizena. Beraz. Ez daukat frogarik lotu daudenik, baina zalantzarik ere ez daukat. Bueno. Seguraski, hori. Endogamia pixka bat egongo zela ere. Bueno, eta lehen da beziko emakumea dela. Aipatu dituzun distantzia errenda horretan, ez? Eta gainera, bai Mexikoko enpresa munduan, eta bai Garagordo, industrian eta gizonek hegemonia absolutua izan zuten ordu arte, eta... Baina hor bakarrik, Bai, bestetan emakume beti nagusi. Errina de la corona, ditziote. Esaten diote Maria Asunción Aranburuzabalari, bai. Koroaren erregina. Eta esan beharra dago Mexikoko 5. pertsona aberatxena dela, eta Mexikoko emakumerik aberatxena ere bai. Money, pago en plata y pago en cash. Ya los paparachos no me ciegan con el flash. Estoy haciendo business, esta bicha es una brat. Si tú me estás pillando tanto, no eres mi hater, tú eres mi fan. Fanático, no eres mi hater, tú eres mi fan. Fanático, Tú me llevas pa' tu casa porque quieres que te bese. Y nunca te cansas porque quieres muchas veces. Siempre se lo doy porque el baby se lo merece. Él se lo merece. Fallait pas déconner. Esan berra dago, Mexikoko personalik aberatsenak oso aberatsak direla. Nazkagarriki aberatsak direla. Bai. Eta dirutza hori pilatzeko gure koroaren erreginak, seguraski bere langileak agian piramidetakoak baino pixka bat okerrago tratatuko zituela. Nik egin dudana da, begiratu azkar bat, egin dut modelo fabrika eta enpresako historiari, eta horrela gainetik beratuta topatu 1989an Mexiko hiriko modelo fabrikako langileak greba egin zutela, eta 2000 langiletik gora bota zitula enpresak. Hola, takada batek. Bai. Eta handikari urtera Cerveceria Yucateca izteko negoziazioak isirak egin zituztela, patronalarekin eta sindikatuekin kontatu gabe, eta 700 langile kalera joan zirela, hori 92an. Esan beharra dago, bi kasu horietan, oraindik Maria Asunción ez zegoela bai, zuzendaritzan.
Eta esan behar dara, azken urteetan akziodun nagusia enpresa belgikar, brasildar baten esku dagoela, baina honek jarraitzen du. Bai. 2005an, Zakatekaseko fabrikako 3.500 langile lan austera behartu zituzten, gero atzera, beste enpresa baten bidez subkontratatzeko, jakina, baldintza kaskarragoekin. Beste klasiko bat. Bai. 2007, uda hortan, Lago Albertoko fabrikako langileak geldialdia egin zuten, baldintza hobeak eskatzeko, ez zuten emaitza oso honik lortu. 2010an Oaxakako plantako langileek egin zuten greba, 2015an berriro Zakatekasekoak izan ziren, protestaldia abiatu zutenak, 2019an San Luis Potosiko fabrikakoak izan ziren, eta 2023an berriro ere Oaxakakoak, eta beraz, zerbezagileak, zerbezazaleak bezala, hori, bai historia horrean eta, antzinaroan eta gaur, langile mugimenduari lotuta. Bai. Bueno, betikoa, baina, kasu enten, ez importa, gutarra da. Hori da. Hauza, bizen euskalduna eta luzea dauka. Nirea baina eskoz gehiago, beraz. Bai. Aranburu Zabala Larregi, agur eta gore. Bai. Eta gora koroaren erregina. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.